Gaixo bai, gaixo. Ondo, ondo, zure bai. Ondo, bai. Ja, gero eta gutxe faltala, zuetik bai. Eroski egitzeko. Bai, bai, ja, ziren ematezun no, zu urruti zegoen eguna, baina, ja, leizte dira, bi herria, ja, bazteko, bai. Ja, segitxuan. Ja, segitxuan, ja, bai. Zer maten boga pasatzen, erosi. Ija betxe bat. Da, leheno, gureak egin, hilatzen. Bai, hazin un, azkoetiko taierrian, gero handiken galanera zumeide, gero gure gaza hemen lazan, eta gero hau sortu, eta honean, guztua, guokin. Hoi da, ilusi jokin. Ondo, ondo. Bai. Ira, askoetik minu nahiz, hilabete baten, formatzen, da uste nahiko egisi dugula. Horren, ja, gure terrenun, ja, bai, dena praktika, eta... Ja, kliente eta zautze gau egin da, eta... Bai, batzu, ja, ezagun nahi zen guie, beste batzu berria, abet, ja, poliki-poliki, deno, ja... Agar, azpeti osu etortzen. Bai, bai, eta gipuzko arra osu, bai, bai, a ber. Hoi, hoi, da. A ber, poliki-poliki, behio berbadu jende, behio berbadu lan itxeko, ondo torria. Bai, bai, hoi, da. Hoi, guztua, gogu ekin. Bai, bai, ja, azteko. Bai, bai, ja,